I go. If you say that you are mine, I'll be here till the day I die. People with a six-gun, I fought the law, the law won. I fought the law, the law won. Public image, you got what you wanted. The public image belongs to me. My entrance, my own creation, my grand finale, my goodbye. Down on the top, out for that. That's my name. Here we are on TV. What does it mean to me? What does it mean to you? Gaur Nafarroauei eugira doa. Zatozte gurekin. Esteribar udalerriko kontzejua den eugira goaz. Nafarroan azalera handiena duen kontzejua dugu, eta bertako biztanleak eugiarrak dira. Esti, baino jantzirik ez dut ekarri, baino nora ekarri nauzu. Ez, lasai. Horren ezin garaz, bueno, gainera gade bekatuta dago sartzea, Egia da, egia da. Ba hemen, egoiko ortegira. Odolik ez da gertu. Unai, orain zurekin gaude, nora ekarri gaituzu? Eugi, hau ez da eugi? Herria ez behintzat, non gaude? Ez, gaude Olagarriko Burdinolan, sortu zala 1776 urtean. Lekuko berririk ez, baina direnik ez ukatu. Ara gure Javier? Gure Javier edo gure Txato? Nortzara? Txato, egunon! Baita zuri ere, Zemuz? ongi, ongi. Ba, etorri naiz, ni eugira. Garbine, zuk hemen ordu asko pasa dituzu herrian, eta orain ordu asko pasatzen dituzu, baino ama bezala lanean. Amatasunak janda zaitu, ez? Bai, hori atal horretan nago murgildua, eta bai, badakizu herritan plaza dela, parkea dela, frontoia. Euskaldunaren
Gaztelera frantzez, nire erabakita, nire borondatez, banoa aspaldiko desioa betez, agur aita ta ama ondo bizi bitez. Telebistaren kontsumoa jaisten dabil, baina plataformetan aldiz, hasten dabil. Badakigu plataformetan gehien kontsumitzen den hizkuntza erdara dela, baina guk Donostiko kaleetan galdetu nahi izan dugu euskarak ia zelango presentzia daukan. Zein da gehien kontsumitzen duzun ikusentzunezko produktua? Pelikulak edo Netflix eta horrelako plataformak gehien bat. Instagrama errango nuke. Niko bai. Flix edo lako plataforma? Horik ere bai. Bueno, bai. Baina bai. Eskurago dutu Instagrama edo lo que sea mobiangatik, nik pensatzen, nik errango nuke hori edo. Amazon Prime. Gehien ikustotena edo YouTube edo ITV. Sare sozialak barruen dauz, Instagram, TikTok. Instagram, nik Twitter. Bai, YouTube. Telebista, euskaraz edo erdaraz ikusten duzue? Euskaraz aldutenin, bino gile da aukera honitzik ere ez dago, orduan pues, orokorren erderaz, ez dagolako aukerarik. Nik apenas ez da telebistarik ikusten. Eta pelikulak eta? Bai, gehien bat gazteleraz, bai. Erderaz gehien bat. Batzutan bai, igual euskeraz saioren bat, baina oso gutxi. Erderaz, konsumitzen dut ja guztia. Zeren euskaraz dagoen aukera behintzat. Ba, igual iruditzen zait bedera entretenigarria, adintarte batzuentzako, baina nire gustoentzako nahiago beste gauza batzuk ikusi. Gehiago aztereniaz, bai. Gehiago esaten dozunean, sabiz esaten, euskaraz be ikusten dozula, ezta? Bai, esan da bai. Albistegia ikusteten, eski egia esan da ez da telebistagi ikusten, orduan batzutan euskaraz ikusten bai, albistegia edo kirolin bat. Pelikula ikusi dituzue euskaraz, zuen bizi osoan? Ez asko, bai, 10 bat. 8, 10, txikitan guztiak eta gutxi. Txikitakoak igual ez dakit, baina... Bai. Izenbururen bat? Doraemon. Artxiki, telesail bat zen. Mitiko. Nik etxeok izan patxe beste, gutxi bezalako bat. Batzuk ikusi ditut, gehien bat, igual ikastolan jarritakoak eta hori, baina ez dakit esaten zenbat konkretuki, baina batzuk bai ikusi ditut. Honitz arra nuke. Pila, gehiago evidentemente erdaraz, mino. Takit zenbaki bat erraten ere, ez, mino. Bai, asko. Kiriku txikia, adibidez. Edo Doraemonen danak. Nik azkenko ikus nondula gutxi Harry Potterrenak euskaraz. Eman zituzten ETV-en eta nahiko kuriosua zantzen. Txikitania guztiak, nik esango nuke, eta duela gutxi ikusunen bat aurrek urtean edo horrela, baina pelikula, así como tal. Zenbururen bat? Adintzen pentsatzen tara me sale, mira kiriku, baina ez dakit handia ikusi dut. Badakizu zer den 11? Telebista? No? Telebista? Edo 11 zenbakia, oke. Bai, telebista, ez? Ez, me suena, baina ez dakit zer den. 11 telebista? Bai, bueno, uste dut baiet. Ez... Ez nekixen, ez dakit. Nik ez nekien. Me suena, baina ez dakit. Ez duzu ikusi inoiz bez 11? Bai, telebista bat. Ikusten duzu 11 telebista? Bino bai, bueno, zerbatxe bai, gutxi. Onartzen dute gutxi, bino bai. Nik ez. Nire izta. Ze motatako programak ikusten dozuz edo ze motatako programak ustetan jatzuz? Egia esan nik ez dut asko telebistarik ikusten, baina depende momentua, igual denbora pasa egiteko humorezko programak edo olako telesaioak edo bestela mota guztitako krimen edo fantasia, asko gustatzen zait. Ikusten dut La Resistencia, adibidez, bronkan un programa hori, estilo hortako. Kontzertuek direktuen ikustu eta asko, baina telebista holan
isotuta kanal bat jarri gitxi, iso gitxi. Segun momentua, ez? Igual, un poco salseola batzutan, beste batzutan, ez dakit, informatzeko danetik, uste dut. Nire ustetan gauza bada igual ikustea eta gero gustatzea, hacerlo por morbo. Eta gero gauza bat da hori berez interesgarri izate edo ez. Niri dokumentalak eta dolakoak gustatzen zaizkit. Ez dut gusten egia esan, da? Batzutan nola gaur egungo gai bat debatea eramatuten eta hola, baina gehiagia ez dut ikusten. Edozein aztarnategi arkeologiko hasiera batean geologiak baldintzatzen duen prozesuei buruz sortzen da. Edo preserbatzen da, edo eraldatzen da. Eraso testuinguru bat erakusten duen aparteko aztarnategi bat edukitzeak ekartzen digu aparteko pieza bat agertu izana. Zeramikak induzten hasi ondoren, aterazan dere bapatean, olako brontzezko pieza zati bat. Lo que se apreció era una serie de líneas y entre esas líneas una serie de rayas que marcaban una escritura. Al ver que las marcas de las uñas estaban a este lado, se trataba de una mano derecha. La pieza de Irulegui viene a ratificar que efectivamente los vascones escribieron su lengua y que la escribieron utilizando un sistema gráfico que además fue una adaptación propia de un sistema importado. Se puede relacionar, por lo menos en primera instancia, con vasco-sorioneco, pues la última sílaba Q podría leerse también como gu. Bueno, si leemos como Q es precisamente porque en este caso lo relacionamos con un elemento vasco donde sabemos que es co. Por lo tanto, es un texto, es la maravilla que es un texto de ese mundo. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, haizea eramaten dituen itzorietan. Bizkaiko Udalgintzako lan gatazkaren korapilo askatzeko beste aukera bat dute. Izan ere, lan hitzarmenen negoziazio mailaren 17. bilera izango dute arratsaldean, FEBEN patronalak eta LAB, ELA Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Jakitea, nola joango den, beti bezala gu bilera hauetara esperantzarekin goaz, behingoz patronala mai gainean ea jartzen duen benetan behar diren edukiak. Ikusi beharko dugu mailan zer gertatzen den, baina gure ustetan patronalak ez du aukera gehiago pasatzen utzi behar. Zenbat eta denbora gehiago pasatzen utzi, orduan eta zailago izango da akordioa. Sindikatuek adierazi dutenez, proposamenak mai gainean jartzeko unea da. Orain ez da hitz ordua, orain edukia jartzeko ordu da, eta puntu horretan ikusiko dugu gazto bilerik zematzen daren. Batzarrak bigako ditu batetik urriko kapiaren datuak eman direla eta Araba, Bizkai eta Gipuzkoan 6,9an kokatzen da inflazioa. Eta bestetik, dagoeneko sindikatu guztiek 5 eguneko grebaldia deitu dutela. Precisamente elektrizitatea eta gaza jaisten ari delako, baina kontra, janaria gora eta gora doa. Orduan, langileentzat
kosteak gorantza doaz eta enpresarentzat behintzat berantza. Orduan ez dakit ja, aitzakiak behingoz uste dugu bukatu behar direla. Joan den asteko bileraren ondoren erregistratu zuten grebaldia LAB, Comisiones Obreras, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek. ELAk astelehenean iragarri zuen Lanuztekin bat egingo zuela. Hori bai, bakoitzak bere aldetik egin dituzte deialdiak. 5 eguneko grebaldia egingo dute lan hitzarmenen blokeoa salatzeko. Ostegunean gainera manifestazioa egingo dute Bilbon lan gatazkan EAJak hartutako jarrera salatzeko. Egun horretan halaber legebiltzarreko talde politikoekin bilduko da plataforma. Arabako Errioxako ardoaren ibilbideak Enobuza ekimena sustatu du Arabako Foru Aldundiaren babesarekin. Azaroaren 26an izango da lehenengo irteera eta apirilera arte 5 irteera gehiago egingo dira. Irteera bakoitzak ibilbide zehatz bat egingo du. Besteak beste, Bastida, Nabarida, Zeltziego eta Guardia bizitatuko dira. Izan ere, leku bakoitzeko upategiak eta Guain tabernak ere bizitatuko dira. Ekimen honen helburua da Arabako Errioxa ezagutzera gonbidatzea. Horretarako irteera bakoitza desberdina izango da eta zenbait leku zeharkatuko dituzte bisitariek. Un proyecto turístico que brinda a alaveses y alavesas y también a los vizcaínos y vizcaínas y también otros visitantes a la oportunidad de conocer Rioja Alavesa de una forma diferente y de una forma especial. Irteerek ordutegi bera izango dute beti. Goizeko 9etan Enobuza Bilbotik irtengo da. Gasteizen bisitari gehiago hartuko ditu eta Arabako Errioxatik arratsaldean bueltatuko dira. Hogeita batgarren mendean aurrera egin ahala, klima aldaketaren ondorioek eragina izango dute itsasoaren batez besteko mailaren igoeran, eta horrek kalteak sortuko ditu inguruko herritarrengan. Ildo horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak Pasaiako udalaren eskutik klima larrialdiak bertan eragindako kalteberatasunari buruzko azterketaren berri eman du. Ebaluazio txosten horrek Pasaiako badian izan daitezken arrisku proiekzioak eta balizko eraginak biltzen ditu. Ondorioek adierazten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela Pasai Antxo, Herrera eta San Pedron eta Donibaneko zati batean. Halaber aurreikuspenik txarrenen arabera portu ere urpean geratuko litzateke. Gipuzkoako itsasoaren eta kostaldearen behatokiaren fokus txostenak adierazten duenez, Bizkaiko golkoko itsasoaren batez besteko maila 1,7 eta 3,4 zentimetro hartan igotzen ari da hamarkada bakoitzeko 90ko hamarkadatik. Pasaiari dagokionez asmatu enpresak egindako txostenak aurreikusten du 2100 urterako ur maila 50 zentimetro eta 2 metro hartan igoko dela. Ondorio horietara iristeko azterlanak hainbat faktore analizatu ditu. Uraren temperatura, olatuen aldaketa edo gizakiak ibai eta itsasertzeetan duen eragina. Aurrera begira izan dezakegun arazoaren aurren zein neurri hartu beharko litzateke. Horretarako lanean ari dira Gipuzkoako Aldundia eta Pasaiako udala. Proposamenetako bada horma perimetral bat eraikitzea, funtzio bikoitzarekin. Ura Pasai Antxonez sartzea eta Molino errekasta bideratzea. Portuaren barneko eremua eta aldameneko herriak babesteko 10 kilometroko horma bat eraiki beharko litzateke, perimetroko babes dikeekin. Neurri zuzentzaien hartan ere aurre ikusten da badiara sartzeko eta irteteko itsasartean esklusa bat eraikitzeko aukera, portuaren barneko hormaia erregulatzeko.
Bolo-bolo dabiltza Statkraft enpresak Araban eta Gipuzkoan eraiki nahi dituen proiektu eolikoak. Batzuek kezka agertu dute mendiek asken nahi dituztela azalduz. Beste batzuek energia berriztagarria ekiteko ordua dela diote, onurak kalteak baino handiagoak direlakoan, eta kontsumitzari uztenez badiogu nolabait energia behar dugulako. Momentu honetan eztabaida pil-pilean da. Urriaren 11an Statkraft enpresak Azpeitian aurkeztu zuen udalarekin batera Piaspe proiektua. Bertan azaldu zutenez, Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean 5 aerosorgailu ezarri nahi dira. 205 metro alturakoak eta 170 metro diametro hartuko dutenak. Proiektu horren harira, Zestoako alkateak desadostasuna eta kezka adierazi zituen iragan astean. Hemen 3 herri gaude, herri bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta guk hor hainbat gauza ikertu ditugu, bestea eremu hortara material guzti hori garraiatzeko bideo guztia Zestoako lurretan dago, eta enpresak Azpeitiko batzarren esandakoan oinarrituta guk mindako ikerketen arabera ez gea ondorio berdinetara iritsi, orduan esan gendu momentu honetan guk eskuartean ditugun datuak edukita oin, hau da 2022ko azaroan guk proiektu hori ezin dugula babestu. Dena den energia krisi betean gaudela ikusita eta aurretik duguna ikusita, gu aztertzeko prest gaude, hori hasiera zaitik esan du, eta baina ere horrela gaude, ardura posizio batetik, udal bezala. Une honetan Statkraft enpresak aurretiazko baimen administratiboa jada eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, eta hurrengo pausoa ingurumen sailari dagokio, hori onartzea edo baztertzea. Hori behin onartuko balitz azterketak egiten hasiko lirateke, proiektuaren inguruan gehiago ikertuz. Bestalde Aramaio eta Eskoriatza artean eraiki nahi duten bigarren parke eolikoari dagokionez, asteazken honetan aurkeztuko du Statkraft enpresak Aramaion, herritarren zalantzak argitzeko helburuarekin. Duintasuna, bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dugu ozen kaleetara. Bilbo, beste behin ere, gure helburuak lortzeko falta zaigun bidea aldarrikatzeko momentu indartsua izango da. Aurten manifestazio bakar bat izango da Bilbon. Horregatik gaude hemen, sare eta bakebidea, bakegileak zuen aurrean. Orain da garaia, orain. Asko baitira lortu gabe dauden helburuak, eta horien konponbidea euskal gehiengo politiko eta sindikalen bultzadaren esku dago, baina baita funtzean jendartearen mobilizazioaren menpe. Etzera bidera gertu lopean duintasuna, bizikidetza eta euskal preso eta euren familiei eragiten dien giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dute kalera sarek eta baketiek. Bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dugu ozen kaleetara. 2 urteko etenaren ostean urtarrilaren 7an Bilbon euskal presoen eskubideen aldeko mezuak 4 haizetara zabalduko dira. Izan ere, urruntze politikari amaiera emateko atarian egon arren, oraindik 19 presok urrunduta jarraitzen dute. Pairatutako eskubide urraketetako bati amaiera emateko atarian daudela esan genezake. Urruntze politikaren amaieran alegia. Aurrera egitea lortu dugu. Naiz eta 19 preso dauden oraindik urrunduta. Orain garaia dela nabarmendu dute, gaurdanik asko baitira lortu gabe dauden helburuak. Eta horiek erdiestea neurri batean euskal gehiengo politiko eta sindikalaren bultzadaren esku dagoela aipatu dute. Baina gaineratu dute funtsezkoa dela jendartearen mobilizazioa. Orain da garaia, orain. Asko baitira lortu gabe dauden helburuak, eta horien konponbidea euskal gehiengo politiko eta sindikalen bultzadaren esku dago, baina baita funtzean jendartearen mobilizazioaren menpe. Horrela, jakitera eman dute ahalegin guztiak egingo dituztela espetxe politika arrunta aplika dadin eta behin betikoz orain arte aplikatu den salbuespen egoera buka dadin. Bide, joateko bide, ez aldun posible, joan dena hitzultzerik libre. Bide, oinazpiko bide, ez aldu posible, izaterik zenbait eskubide. Erantzun ezan bide zen
I go. If you say that you are mine, I'll be here till the day I die. People with a six-gun, I fought the law and the law won. I fought the law and the law won. Public image, you got what you wanted. The public image belongs to me. It's my entrance, my own creation, my grand finale, my goodbye. Down on the door, oh for that. TV. What does it mean to me? What does it mean to you? Fuck off! Gaur Nafarroei eugira doa. Zatozte gurekin. Esteribar udalerriko kontzejua den eugira goaz. Nafarroan azalera handiena duen kontzejua dugu. Eta bertako biztanleak eugiarrak dira. Esti, baino jantzirik ez dut ekarri, baina nora ekarri nauzu. Ez, lasai. Horren ezin garaz, bueno, gainera debekatuta dago sartzea, Egia da, egia da. Ba hemen, Eugik Ortegira. Odolik ez da gertu. Unai, orain zurekin gaude, nora ekarri gaituzu? Eugi, auza Eugi? Herria ez behintzat, non gaude? Ez, gaude Olaberriko Burdinolan, sortu zala 1776 urtean. Lekuko berririk ez, baina direnik ez ukatu. Ara gure Javier? Gure Javier edo gure Txato? Nortzara? Txato, egunon! Baita zuri ere. Zemuz? Ongi, ongi. Ba, etorri naiz, ni eugira. Garbine, zuk hemen ordu asko pasa dituzu herrian, eta orain ordu asko pasatzen dituzu, baino ama bezala lanean. Amatasunak janda zaitu, Bai, horrei atal horretan nago murgi.